Aurtengo zientziaren astean sumendiak landu dugu. Sumendiak lurreko jarduera geologiko ikusgarriak dira. Lurrazai barneko eta mantuko materiala nola harremantzen den ikusi daiteke. Honek interes zientifiko handia sortzen du. Horregatik munduko hainbat sumendiren simulazioak egin genituen eta eskolako gainontzeko ikasleei erakutsi genizkien. Simulazio hauek egiteko alde batetik plastilina, plastikozko botila bat, kartoia, papera, bi aldetako zelo normala eta tenperak erabili genituen. Efektua egiteko ospina, bikarbonatoa, kolorantia eta ura erabili genituen. Ospina, hau da, azido azetikoa eta bikarbonatoaren arteko erreakzio kimikoaren bitartez CO2 sortzen da eta gasa denez beste produktu solidoa goraka egitea eragiten du. Honek sumendiko magmaren efektua egiten du.